Beno, ja Poloniara juteko prez? Egia esan bai, gogo eta ilusio handiarekin garen, beste herrialde batera juteko, beste kultura batetik datozten herriarekin elkarlantzeko, eta pixkat esperientzi oso betegarria guretzako izan daitekela uste dugu. Naiara, eta han non egingo duzuelan? Eta noiz jungo zarete? Bueno, gogoz. Hori da, gogo askorekin, nervio pixka batzuk, baina, kriston ilusioarekin, bai. Bueno, suerte hona izan, ba. Eskerrik asko. Venga.